Ez da ez, edo neure gorputzan neure erabakia bezalako afitxak ere ikusi ditugu, pandemia garai honetan, polarizazioa, krispazioa, sare sozialetan asko antzeman da, eta kasu agerikoa izan da zientzialarekiko jarrera, eta emakume zientzialariekiko jarrera bereziki, Ana Galarragaren kasuan, eta zuzer horrek zure iritziaren man duzu eta publikoki plazaratu gainera. Bai, nik uste erabilpena egin dutela, erabil dute, mugimendu feministak erabiltzen duen lelo bat, aldarrikapen bat, beraiek txertoen aurka daukaten postura nolabait justifikatzeko. Nik uste erabilpena ez dela egokia, bere ganatzen dute, berez mugimendu feministari dagokion lelo bat, aldarrikapen bat, zuk esaten duzun bezala, askatasunaren aldeko zerbait egingo balute bezala, Eta nik uste askatasuna ez dela beraiek esate duten hain zuzen, askatasuna da, nire ustetan, onura kolektiborako egiten diren jarduerak. Eta beraiek kontrakoa, beraiek begiratzen dute onura individuala, Eta orduan horrelako aldarrikapenak bere ganatzea onura individuala edo askatasun individuala aldarrikatzeko niretzako ez da bat ere egokia. Eta Anarekin gertatu zana aurretiaz dator. Momentu horretan erabili zuten bera erasotzeko, baina nik uste aldez aurretik ja nola baiteko arazoak zituztena Ana bezalako pertsonekin eta beste ikertzaile askorekin, beste ikertzaile asko ezetza eman dietelako ustezko zientzia inguruko eztabaidak egitera, Ezetza eman zaie, azken finean egin izan dituzten eztabaidetan ikusielako erabat bideratuak zeudela, joaten zan zientzialaria ere kaina sartzeko eta inolako eztabaida zientifikoa ez egon horretan, Eta nik uste Anarekin hor zeukatela gordeta eta aitzakia erabili zutela berarekin sartzeko izan ere berari bidalitako mezuan hala esaten zioten, ez duzue gurekin ezabatu du nahi izan, orduan ez etorri orain ez ere esatera. Zentzu horretan, esan daiteke, sare sozialetan eztabaida eman dela, ez? Zaipatzen duzunen beraiek batzuk sailkatu daitezke negazionista bezala, badira mugimendu batzuk hori bukatzen dutenak eta aldiz eztabaidarik egon ez dela, argudiatzen dutenak nolabait ezin egona, haserrea, antolakundeak ere aurkeztu dira, bizitza plataforma bezalako antolakundeak. Garbi ez dagoena da, sareetan, askotan anonimotasunetik sortu diren olatu edo esan dezagun jazarpenak ere momentu batzutan, eta kasu honetan Ana Galarragarena izan da. Zientzialariok oroar sentipen hori izan duzuela esan dezakegu? Nik uste baietz, niri pertsonalki ez naute erasotu, baina egia da nik irakurri ditu dela zenbait artikulo, ikusi ditu zenbait adierazpen, askotan anonimoa dienak hain zuzen ere Twitterren bitartez gertatzen dielako, zeinetan esaten digute gu bertsio ofizialaren defendatzailea garela, ikertzaileak bertsio ofizialaren defendatzailea garela, eta farmazeutikek ordaintzen gaituztela horrelako adierazpenak egiteko, Eta niretzako hori eraso bada, naiz eta nire pertsona den kontrakoa ez izan, ikertzaileen kontrakoa izanik, Ez dut ulertzen daukaten posizioa, ikertzaileok beti izan dugu pandemiaren inguruan hitz egin dugunean, gu ebidentzia zientifikoetan oinarritzen ginela, gure adierazpenak egiterako orduan. Baita ere, ebidentzia zientifikoien inguruan gure iritzia eduki dezakegu eta askotan plazaratu izan ditugu, Eta gu beti zuhurtziaz jokatu dugu. Guk esan dugu momentu honetan jartzen ari den neurriak edo hartzen ari diren erabakiak zientifikoak edo antizientifikoa dira, baina eta guztiz ere bete esan dugu. Orain datu hauek ditugu, baina hemendik eta hilabete batzutera, igual beste datu batzu ditugu eta iritzi salatu behar dugu. Nik uste dut bizitza bezalako mugimenduetan eta inguruan dauden negazionisten multzoiek daukatela arazo bat eta da oso tajanteak direla esaten dutenarekin. Beraiek ez dute zalantzarik, txertoak txarra dira eta txertoak txarra dira, punto. Eta ez dut inolako evidentzia zientifika edo argumentu, zientzian oinarritutako argumenturik ematen, Hala da eta punto. Eta hori da nerik eskatzen didana, Norbaitek hain modu tajantean zerbait esaten duenean, zerbait teorian gauz arlo askotan ez ezaguna dana, Ze 2 urte daramatzagu pandemia, baina oraindik ere birusaren inguruko informazio asko ezaguna da, Neri zalantzetan jartzen dit, zenolako helburuak dituzten pertsona horiek, Eta benetan kezkagarria iruditzen zaidala.
Askotan ere desinformazioarekin asko jolasten dute, ez? Hartzen dute berri bat, desitxuratzen dute, hartzen dute interesatzen zaien informazioa, eta hori WhatsApp taldeetan edo sare sozialetan sartzen dute jendea desinformatzeko. Eta niretzako hori benetan larria dela. Deigarria da zergatik ez den egin batean behintzat kezka edo behar larriago antzeman erantzunari dagokionean sistema publikoa ahultzen ari dela, agerian geratzen ari den garaiotan. Zergatik gertatzen ari da polarizazio hau? Baduzu eritzirik edo behintzat garaiotan ikusitakoarekin ondoriorik ateratzeko moduan ikuste duzu zure? Beitu, ez daukat horren erantzuna, ez? Nik uste dut gertatzen dena mota honetako mugimenduekin, negazionisten mugimendua, antitxertoen mugimenduakin, batez ere gure agintariek eduki duten jarrera, haien erantzuna eta haien jarrera ausputu duela. Gertatu izan da gure agintarien aldetik hartu diren erabakiak ez direla azaldu behar ziren bezala. Askotan gainera hartutako erabakiak antizientifikoak ziren edo ez zeuden evidentzia zientifikotan oinarriturik. Orduan jende askok ez zuen ulertzen zer gertatzen ari izan. Jende askok ez zuen ulertzen zergatik adibidez esaten diguten orain musukoak aldetik eraman behar dugun, edo zergatik puntu batetik aurrera txertatuta gaudenak sartu gaitezken taberna batera ala ez. Ez zeudelako evidentzia zientifikoak erabaki horiek benetan argumentatzeko. Eta horrek egin duena da indartu mugimendu negazionistak. Mugimendu negazionista horiek ikusita ematen ziren mezu kontrajarriak, indarra hartzen joan dira, ez? Hasiera batean gutxi batzu ziren, baina jende asko sentimen berdinak zeukatenak eta ikusten zutenak gure agintariak nora ezean zijoaztela, batu dira mugimendu horretara, ez? Eta horrek bai egin duela polarizazioa. Polarizazioa egin du, segia da negazionismoaren inguruan edo antitxertoen mugimenduan oso radikalak diela. Eta gainera radikala dira eta ez dute eztabaidarako gaitasunik. Beraiek uste dute beraien egia borobia dela. Ez dagoela matizerik beraiek esaten dituzten mezuetan. Eta zu argumentuekin saiatzen zarenean egi borobil hori, beraiek daukaten egi borobil hori deseustatzen edo apurtzen, beraiek itzia dira. Ez dute kapazitaterik besteak esaten ari diona ulertzeko. Egia da ere, mugimendu horretan mota askotako pertsona daudela, eta badaudela pertsonak benetan uste dutenak, COVID pasaportea bezalako neurriekin, beraien askatasuna mugatzen ari dela, ez? Eta horren kontra posizionatu dira, naiz eta txertoen kontrakoa ez izan, edo naiz eta negazionistak ez izan, ez? Orduan hori ere, analizia egiterakoan, ikusi behar dugu ere, beraien artean oso talde heterogeneoa dela, ez? Eta hori ere kontutan izan behar dugu. Ze egia da, ez? Ikuspegi zientifikotik gauzak azaldu eta jakinarazi eta ikertu beharko liraken bezalaxe, egia da ziurtagiri eta derrigorrezkotasun hori plano politikora zuzenan, ez? Dijoan auzia badela eta Euskal Herrian gainera administrazio festa ere badaukagu, beraz, errealitate oso ezberdinak elkarrekin nahasita bizi izan direla, eta derrigortasunak nolabaiteko ezin egona eragin duela akaso ez bizitza bezalako plataformaren deialdietan, baina kalean galdeketak egiterakoan kazetariok egia da eritzian iztasun handiarekin topo egin dugula, naiz eta gero ez posizionatu publikoki, arrastoa utziko du honek? Utziko du, arrakala ikaragarria sortu du pasaportearen aferak, ez? Alde daudenak gutxi dira, nik uste dut oro har, eta kontran gaudenok asko gara, ez? Batzuk kontran daude arrazoi batzuengatik, beste batzuk beste batzuengatik. Ez ni adibidez ez naiz pasaportearen aldekoa, uste dudalako evidentzia zientifikoek esate dutela ez duelako transmisioa eteteko balio. Beraiek saldu ziguten transmisioa eteteko neurri bat bezala, eta ditugun datuek esatu dute txertatutakoek eta txertatu gabekoek berdin transmititzen dugu virusa. Beraz, dauka inolako zentzurik mota honetako muga jartzea, tabernetara edo diskoteketara sartzeko, ez? Bizitzan inguruan mugitudan jendea beste arrazoi batzu dituzte. Ez dute begiratzen eraginkortasuna transmisioan, baizik eta beraiek uste dute beraien askatasuna nolabait limitatzen duela, ez? Eta hemen igual zerbait polemikoa esango dut, ez? Eta nik uste dut onura orokorraz ari garenean, jende guztiari ongi etorriko zaion zerbait eta ari garenean, batzutan ere askatasun individuala
mugatu daiteke. Onura kolektiboa lortzen baldin bada, eta hori da nire iritzia. Hau da, pasaportea benetan eraginkorra izango balitz transmisioak egiteko, seguruenik ni alde egongo nitzateke. Ez dudalako uste oinarrizko eskubiderik urratzen duenik. Esan nahi dut, taberna batera pote bat hartzera, ez da oinarrizko eskubide bat. Oinarrizko eskubidea da, osasungintza izatea, hezkuntza izatea, segitza izatea, baina pote bat hartzea ez da oinarrizko eskubide bat, ez? Orduan batzutan neurriak, nahiz eta askatasuna individuala pixka limitatu, onura kolektiboa ekarri behar baduten ikuste dut onak diela, ez? Eta orduan, hor, azkenean pasaportearen kontra biltzen garenok, oso ikuspuntu ezberdinetatik biltzen gara, ez? Batzuk gauza batzuengatik eta beste batzuk beste gauza batzuengatik. Baina egia da, hor eztabaida asko polarizatu dela, batez ere sare sozialetan kristolako eztabaida gondala, eta sortu dan arrakala jendartearen artean, hemendik eta denbora labur edo ertainera konpontzea, kostatuko zaigula, ez? Bai, egia da gainera, akaso ostalaritzarekin lotu den auzi bat izan dela behin eta berriz, baina akaso ez da behar bezain beste aintzat hartu, ez? Kirol jarduera, kultur jarduera asko, ez? Asko lotu izan delako aixiarekin eta adintarte batekin. Egia da adintarte konkretu batzui dagokienean gizonezkoak direla, ez? Ostalaritzaren konsumitzaile nagusiak, baina agian gehiago dira adintarte batean emakumeak esaterako, ez? Bestelako kultur jarduera kontsumitu izan dituztenak. Hor, uste duzu ez dela gehiegi zentratu auzi hau ostalaritzaren goraberekin eta akaso kultur osasuna, kirol jarduerekin lotutako osasuna, zalantzan jarri dela, ez dakit hori nola ikusten duzu? Bai, nik adibidez, kasu horretan oso kritikoa izan naiz, pasaportea esarri izan ere, nahi baldin bazen nahi du igerilekura joan, edo kirolagin polikerologi batean ere, o baita ere antzoki batera joatea ere esarri izan dalako, ez? Ni beti izan dut, pasaportea ez da eraginkorra transmisioak egiteko. Nahi baldin badugu jarduera guzti hauek, kultur jarduerak, kirol jarduerak eta modu osasungarrian egin, hau da, barruan gaudenon infekziorako arriskua txikituz, egin behar dana aireztapena bermatu. Gero eta evidentzia gehiago ditugu esaten digutenak leku itzietan transmisioa handiagoa dela, batez ere gaizki aireztatutako lekuetan, eta orduan hori pasaporteak ez du konponduko, baina bestelako neurri batzuk bai konponduko dutela hori. Eta zeintzu dira neurri horiek, aire kalitatea bermatuko dituzten estrategiak. Aurrekoan entzuten nion Ana Galarraga berari, esaten zuen, badaude zientzialari batzuk esaten ari diguten aire kalitatearen irautza egin behar dela. Zer esan nahi du horrek, orain dela urte asko, ur kalitatearen iraultza eman zan, ura edaten zan zikina zegona eta zenbait gaixotasun garatzen genituen. Momentu batetik aurrera ikusi zan urara garbiak izan behar zituztela eta ura garbetzeko estrategiak diseinatu gintzeren eta horrei esker gaur egun daukagu edangarria dan ura, ez? Airearekin berdina gertatu behar du. Momentu honetan badakigu COVID-19 bezalako gaixotasunak ekidin ditzazkegula nola aire kalitatea bermatuz. Orduan, aireztapen sistema mekanikoak esarri behar dira leku publiko guztietan aire kalitate hori bermatzeko, eskolak, antzokiak, lantegiak. Eta modu horretan ez dugu bakarrik COVID-19aren transmisioak egituko, arnaz aparatuarekin dauden, erlazionatua dauden beste gaixotasun asko ekidin ahalko ditugu. Eta hemendik eta urte batzutara, beste pandemia bat eukitzen badugu, beste arnaz birus batekin, prestatuak egongo gara, hain zuzen ere, birus horreri aurre egiteko, ez? Nik uste dut hor dagoela gakoa eta nik uste dut momentu honetan osasun administrazioak horretan jarri beharko luketela indarra. Aipatzen duzun horretatik tiraka, gaur hemen esate baterako badugu, ez? Aireztapen sistema horri esker musuk hori gabe egin genezake elkarrezketa hau, aipatu duzu, ez? Neurri horrek ze abantaila ekar ditzaken, zergatik ez da indarrean jarri, aipatu dituzu, lantokiak, azpiegitura ezberdinak, garraio publikoa. Zergatik denbora bat pasa da, zergatik ez dau abian jarri sikiera, ez? Beitu, pandemia hasi zanean, oraindik ez genekoan argi birusaren transmisioa nolakoa esan, ez? Ordu momentu hortan, esan dezagun aitzakiak geneukala mota honetako neurriak ez jartzeko.
Baina 2 urte eta gero, dakigunean birusaren transmisioa aerosolen bitartekoa dela, eta leku gaizkiari estatuetan transmisiorako probabilitate handia dagoela, nik ez dut ulertzen nolatan, oraindik ere, ez diren horren aldeko neurria jarri. Zergatia, ez dakit, nik suposatzen dut, azken finean hor, aurrekontu bat egon behar duela, ez? Azkenean, eraikin baten aireztapen oso aldatzea edo aireztapen berri bat jartzea dirua kostatzen duelako, ez? Eta momentu honetan, suposatu nahi dut, gure agintarien prioridadea edo lehentasuna, ez dela momentu honetan hortan dirua gastatzea beste leku batzuetara bideratzen dituztelako. Orduan, momentu honetan ditugun ebidentzien arabera, nik uste dut izan beharko litzateke lehenengo lehentasuna. Aireztapena bermatzea leku itxietan. Zergatik ez egiten ez den, ez daukat erantzuna, baina seguruenik izango da, hain zuzen ere inbertsioa handia behar duelako, ez? Gestio politikoarekin zerikusia duelako azken batean. Zentzu horretan, euskal komunitate zientifikoa garaiotan errez identifikatu beharko genukeena, ez, herritarrok. Iruditzen zaizu behar bezala gorpuztuta akaso bai, baina ez dela irudikatu aintzat hartu dute da? Bueno, ni daukat inpresioa euskal zientzialariok jendarteak orain ezagutzen gaitula. Gauza batengatik edo bestengatik, komunikabideetan agertu gara eta dibugaltzeko esfortzua egin dugu. Uste genuelako benetan, agintariek egiten entzuten lana guk egin behar genuela. Jendearen pixkat, jendearen pertzepzioa pandemiari dagokionan eta hartzen ari ziren neurrien inguruan, informatua izan behar zuelako. Azken finean, guk erabaki bat edo beste hartzeko informatuak egon behar gara. Orduan, nik uste dut horretan protagonismoa hartu dugula zientzialariak eta jendartearen aldetik nabaritzen dugu eskertzen digutela izan ere. Baina egia da, pandemiaren kudeaketan ikertzaileon lana ez dela eskatu, esan nahi dut. Hemen herri honetan dauzkagu potentziala handia daukaten ikertzaileak, epidemiologoak, medikuak, zientzia sozialetan adituak. Pandemiaren ertz ezberdinetan gomendioak eman altzituztenak, ez? Eta egia da, gure agintarien aldetik ez dela zientzialarien komisio bat sortu. Pandemiaren kudeaketa une oro politikarien esku egon da, eta politikari horiek aholkatzen dituzten aholkularien esku. Eta hain zuzen ere, horregatik, pandemian zehar hartu diren zenbait neurri antizientifikoak izan dira. Ez zirelako zientzian oinarritzen, baizik eta neurri politikoetan hartzen zirelako, edo interes politikoen arabera hartzen zirelako. Orduan, alde horretatik guk bai pentsatzen dugu, eta hori gure artean askotan hitz egin dugu, ez dela aintzat hartu gure iritzia, ez dela aintzat hartu gu eduki dezakegun esperientzia, oso lagungarria izan ziteken hain zuzen ere pandemiari aurre egiteko. Eta iruditzen zaizu, aurrera begira, aintzat hartuko dela, ez du itxurarik, ez da? Ez du itxurarik, ez du itxurarik jarraitu dute berdinean, eta agian oker nago, eta hemendik hilabete batzuetara, sortzen dute batzorde bat, zientifikoz osatuta, zientzialariez osatuta, etorri daitezkeen erronkei, beste pandemiei aurre egiteko. Baina momentu honetan ez dauka itxura horrelako ezer egingo dutenik. Deigarria delako, sistema publikoak edo gobernantzan ardura duten postuetan aintzat hartu etzaituztela, baina era berean herritarrei nolabaiteko azalpena eman beharrean aritu zaretela, zeuen burua horretara ere ikusi duzuela, eta gainera bukatu duzuela izaten nolabaiteko frontis bat, egiten ari zen gestioa kasi defendatzen ariko bazinate bezalaxe. Bueno, kasu batzuetan bai egia da, kudeaketa defendatu dugula, ez? Txertoen kasuan, zientzialari gehienok ikusita zeuden datuak, txertoen alde agertu garelako, ez? Baina nik uste dut ere oso kritikoak izan garela kudeaketarekin, hain zuzen ere esaten dudanagatik, ez? Hartu diren erabaki asko ez zeudelako evidentzia zientifikotan oinarrituta. Daukagu COVID pasaportearen adibidea, baina daukagu musukoen adibidea, eta daukagu beste hainbat adibide. Eta gainera niretzako larriena da
Gainera, erabakiak hartzerako orduan ez direla behar bezala salpenak eman. Ez da gardentasunekin jokatu, bai? Saltzen ari ziguten, batez ere azkenengo olatuan, transmisioa eteteko neurriak hartzen ari zirela, aforoa jeitzi, tabernak eta jatetxeak ordu batetan itxi, eta abar, baina realitatea egiten ari zirena, zan transmisio deskontrolatu bat sustatu. Benetan, ez direlako hartu, lehen aipatzen ditugun neurri eraginkorrak hartu. Orduan, ez da bakarrik gu kritikatu dugula nola kudeatu den, baina oso kritikoa gara ere egindan komunikazioarekin. Uste dut jendartea ez dela informatu behartzan bezala, ez? Eta guk hartu behar izan dugula paper hori, informatzaileen papera. Batzutan bai, egiten zan kudeaketaren aldekoak, zenbait kasutan gutxitan esango nukenik, eta gehienetan oso kritikoak izan gara egindan kudeaketarekin, uste genuelako ez zelako zientzian oinarritzen. Kritikotasun horretan, lehen aipatzen izuna zen gehien bat, nahiz eta ez izan oro defendatzaile zenbaitzuk horretan jarri zaituztetelako. Kritikak horregatik jaso dituzuela eta kasi frontiz bezala bilakatu zaretela ez, zientziaren eta ikerkuntzaren da divulgazioaren posizioan aintzat hartu beharrean, gestioarekin zuzenean lotuz, hain zuzen ere gertatzen ari etzen unean. Hala ere galdetu nahi nizuke, gestioaz ari gada, hemen Jaurlaritzaren gestioa izan da gehien bat, nahiz eta udalek ere zerikusia izan duten, Nafarroako Foru Gobernua, Ipar Euskal Herrian bestelako administrazio antolaketa, Madrildik zetorren kudeaketa, komisio interterritorialak, badago nonbait eredurik gauzak modu esan dezagun hobe batean edo behintzat eredu izan daitekenik badago herrialderen bat nonbaiten ondo egin dute? Badaude herrialdeak ondo egin dutenak, ez? Badaude herrialdeak ondo egin dutena batez ere Asialdean, ez? Egia da Asialdean ere zenbait kasutan, igual askatasuna gehiegi mugatu izan dutela pandemiaren kontrola izateko, ez? Baina estatu Espainiarrean bertan baditugu adibideak, Asturias daukagu, Kantabria daukagu, zeinetan badauden batzordea zientifikoez osatuak, eta izan ere, Euskal Herrian pasaportea esartzen zen bitartean, Asturias bezalako herrialdetan aireztapena sustatzen zuten eta laguntzak ematen zituzten aireztapena sustatzeko, ez? Orduan, kudeaketaren adibide honak egon badaude. Zergatik ez ditugu bereganatu, hori izango litzateke galdera, ez? Ikusita beste herrialde batzuetan bazeudela zenbait neurri funtzionatzen zutenak, zergatik ez ditugu guk horiek ezarri gure herrian, ez? Eta ez daukat horren erantzunare, ez? Nik uste dut bide berdinetik dijoala, ez? Azkenean hor kudeaketa egin dutenak, oreka bat bilatu behar izan dute, ez? Birusaren transmisioa edo pandemiaren kontrola, ekonomia gehiegi kaltetu gabe, eta beraien burua, beraien partidu politikoa, ere gehiegi kaltetu gabe. Eta oreka hori mantentzea oso zaila da, eta nik uste dut hortik datorrela arazoa. Bizipen hauek, egin batean lehen aldian geratzen joango dira, aipatu dituzu, aurrera begira, behintzat neurriak aplikatuko badira, COVID-aren garapenari eta aurrerago etor daiteken bestelako gaitzei aurre egiteko hobekiago prestatuta egongo gara. Zurrekin konfiantzaz adierazten duzu hori, nabarmentzen duzu hori? Ditugun datu guztiekin ez bagaudegaz gehiago beto prestatuta, ez dakit zer esan. Esan nahi dut, datu pila daude, ikaragarrizko iraultza eman da ikerketa lanetan, ikerkuntzan egin diren aurrerapenetan, datuak hor daude. Baina datu horiek analizatu eta datuen arabera diseinatu behar dira estrategiak, ez? Orduan, prestatuago gaude? Bai, hortaz aprobetsatuko gara? Ez dakit, ikusi beharko dugu zer gertatzen den, ez? Argi dago orain dakigula, orain 2 urte baino askoz gehiago, prestatuago gaude ere gaixotasun berari aurre egiteko, txertoak, medikamentu berriak, birusaren transmisioaren kontrolerako neurriak zeintzu diren badakigu, etorkizunean etorriko diren pandemiei begira ere, nik uste dut ditugun datuak erabilgarriak izan daitezkela, baina horretarako esan daiteke bolundadea behar dela, ez? Osea, datuak hartu, analizatu, eta horren arabera estrategia diseinatzeko nahi izan behar duzu.
Orduan hori da falta dana jakitea, ez? Benetanea gure agintariek lan hori egiteko prest ote dauden ala ez. Ze beharko luke euskal komunitate zientifikoak ez egoteko agintean dagoenaren mende? Ze bestela gertatutakoa berriz gerta daiteke. Loranzko batean, bestean, badago modurik? Ze premia izan ditzake zentzu horretan komunitate zientifikoak? Bueno, nik uste dut balorean jarri behar dutela herri honetan dagoen komunitate zientifikoa, ez? Eta komunitate zientifikoa hitz egiten dugunean oso zabala da, lehen aipatu dudan bezala, ditugu ikertzaileak ikerkuntza zentruetan, unibertsitatean, biomedikuntzan adituak, epidemiologian adituak, gizarte zientzietan adituak, ekonomian adituak. Horiek elkartu, komisio bat egin, eta saiatu plan bat diseinatzen etorri daitezkeen pandemia aurre egiteko, eta bukatu ez dan pandemia oneri aurre egiteko ere, ez? Hor behar dena da, hori, nolabait, nahia behar da, ez? Eta gu gure aldetik prest gaude laguntzeko. Gu prest gaude laguntzeko, gure pandemian zehar eduki dugun jarrera izan ere laguntzekoa izan da. Une oro, datuak analizatzen, jendea informatzen, eta aukera eduki dugunean ere, estrategia diseinatu egin ditugu. Gogorarazi nahi dut, orain dela hilabete batzuk, ikertzaile talde bat bildu egin zala, COVID-19aren liburu zuria diseinatzeko. Eta COVID-19aren liburu zurian, aztertzen zen egoera, eta egoerari ezberdinetatik aurre egiteko zenbait estrategia diseinatzen ziren edo azaltzen ziren, ez? Eta hor kriston esfortzua egon zen, esaten dudan bezala, ikertzaile mota ezberdina zeuden. Ezin dugu ahaztu, hau ez dela pandemia bat, endemia bat dela, osasunean kristolako eragina eduki duena, baina beste zenbait arloetan ere kristolako eragina izan duena. Ekonomikoan, osasun emozionalean, hezkuntzan, euskararen erabilpenean, adibidez hain euskaldunak ez diren herrietan, umeak denbora asko egon direlako eskolara joan gabe eta euskararekiko daukaten atxikimendua nolabait galdu egin dutelako, ez? Eta liburu horretan hori dana begiratzen zen. Hori da oinarri primerakoa, hain zuzen ere, aurrerantzean gobernuek egin dezaketen estrategiak diseinatzeko. Eta hori da guk egin dugun ekarpena, eta prest gaude, hemendik eta hurrengo hilabetetan ere, erlazio hori mantentzeko eta horretan lanean aritzeko, ez? Baina, ikusi beharko dugu, beraiek ere, intentzio berdina dakatena, ez? Hori galdetu nahi nizun, ze batzorde batek erantzun dakioke egoera zehatz bati, behar bati, baina akaso prebentzioari eta ahaztu gabe klima krisia tartean dagoela, airearen kalitatea badela auzi kritiko bat, akaso bestelako iraunkortasun bat izan beharko luke komunitate zientifikoak gure bizi kalitateari egin beharko lukeen jarraipena galdera zabalean dijoa. Nik uste dut baietz, komunitate zientifikoak asko dauka emateko. Azkenean komunitate zientifikoak dauka jakintza, erronkei eta arazoei barkatu aurre egiteko. Orduan, beharrezkoa da iraunkortasun bat. Lehena izaten nuen, hitz egiten dugu, etorriko da beste pandemia bat. Seguruenik etorriko da beste pandemia bat, izan ere ekologian adituek esaten digute ekosistemak izorratzen ari ditugunez, mota honetako zoonoziak, hau da, birusa animalietatik pertsonetara pasatzea, gehiagotan gertatuko direla. 5-10 urtetik behin horrelako pandemia bat bizi dezakegula, ez? Hori jakinda, ekologian adituek esan digutelako, ez? Guazen neurriak hartzera, etorriko diren pandemia horiei eta beste zenbait erronkei aurre egiteko, ez? Eta zentzu horretan ikuste dut, batzorde iraunkorrak existitzea, ideien elkartrukea ziurtatuko dituztenak, eta lan koordinatua ziurtatuko dituztenak ezinbesteko garrantzia dakatela, benetan, aurregin nahi badiegu, etorkizunean eukiko ditugu erronka guztiei, osasun erronkei, erronka ekonomikoi, eta bar, ez? Nola ikusten duzu horrekin lotuta, etxalden auzia bolo-bolo dabil, aipatu duzu, ez? Azken batean animalietatik erator daitezken gaitzak edo behintzat aurrera begira oso aintzat hartzeko auziak izango direla, berriz ere joko politikoa tartean sartu da bete bertean, baina zientziaren ikuspuntutik nola ikusten duzu auzi hau? Benetan mehatxu bat izan daiteke, ahaztu gabe Euskal Herrian
badugula aintzat hartzeko makroesplotaziorik eta gainera hirigune handietatik oso gertu, Iruñaren kasuan esate baterako edo. Bai, bueno, ni ez naiz horretan aditua, baina zorionez zerbait irakurri izan dut, eta realitatea da makroetxalde hauek kristolako eragina daukatela aldaketa klimatikoan, eta ingurunea daukaten ingurunea kutsatzeko gaitasun handia dakatela, Zein da arazoa? Hori sustatu dela. Hori sustatu egin da politiken bitartez, eta azken finean, behar dugun haragi kontsumoari aurre egiteko. Eta nik entzun ditut baserritarrak esaten zutenak. Gaur egun nahi badugu haragia ekoiztu modu jasangarrian, lehenengo gauza egin behar dena da haragiaren kontsumoa limitatu. Hau da, gu geuk ere nolabait ardura bat daukagu, Ze nahi baldin badugu haragiaren ekoizpena jasangarria izan, gu geuk ere gure jarrera aldatu beharko genuke. Orduan, arazoa ez da zenolako esplotazioa sortzen diren, baizik eta zenolako kontsumoa daukagun eta zenolako esplotazioak behar ditugun kontsumo horreri aurre egiteko. Orduan, seguruenik, konponbidea etorriko da guk ere gure kontsumo jarrerak aldatuz. Hori izango litzateke gakoa, zuzen ere. Zentzu horretan ikusten da beharrak hainbat ditugula, erronkak ez direla nola nahikoak, datozen belaunaldientzako, bizi kalitatea bakarrik biabilidade kontuak ere tartan daudelako, bizi aukerak jokoan izango direlako laster, badirudi urrunean egon daitezkeen gauziak direla, baina oso gertu daude. Iruditzen zaizu, behar bezala sustatzen dela zientziaren parte izatea, zientzia konsumitzea, divulgazioa, medikuntza ere tartean sartuta, noski, mediku gehiago behar ditugu etorkizunari begira, belaunaldi berriei eskaintzen zaizki behar bezalako aukerak motibatzen ditugu, datozen belaunaldiak ikerlari izatera, mediku, nola ikusten duzu kontua? Bueno, zorionez nik uste divulgazioan arloan asko betu dugula. Asko betu dugu, orain dela nik zedakit 10 urte, ikustea programak telebistan zientziari buruz hitz egiten zutenak, edo ikustea orain berehala orain otsaiaren 11 banago oker emakume eta neska zientzialarien eguna da, eta ikusten du emakume zientzialari asko leku batetik bestera dijoaztela hain zuzen ere, neskei eta emakumei esanez, zientzialari izan ezkero hor aukera daukazu, orduan ikustot arde horretatik asko betu dugula, baina ikustot askoz gehiago betu behar dugula, Beneran nahi badugu gazteenengan zientziarako grina hori piztu, askoz informazio gehiago helarazi behar diegu, Karrera horien edo ibilbide horien konplexutasuna azalduz, baina baita ere esan ez zenolako onurak ekartzen dituen mota honetako karrera bat egitea, Azken finean, mota ezberdinetako lanak egiten dituzulako, eta zuk egiten duzuneko lana gero jendartearen onura erakarri dezakeelako, Orduan, nik uste hobetu dugula, baina oraindik ere lan asko dagoela egiteko alde horretatik. Eta kaso baldintzak ere duinagoak eskaini, ezta? Ze badirudi zientzialari izatea dela ibilbide luzeko, kostosoa dena, ekonomikoki oso estu ibiltzekoa, eta medikuntzan ere antzerako gauzak erantzuten dira. Badirudi sektore pribatua dela, baldintzak eskaintzen dituena, ez baldin bada atzerrira, baita ere bestelako sektore pribatuetan aritzeko. Badago, IES hori bertako kapital, zientzialaren kapitala galtzen ari gara, hori egia da? Ari gara, bai. Azken finean ikerkuntzari begiratzen den aurrekontua ez da nahikoa, ditugun erronka guztia aurre egiteko. Ikertzaile gazteenen lan baldintzak oso prekarioa dira, beste arlo askotan ikusten dugun bezala, eta askotan ikasle asko erabakitzen dutenak karrera zientifiko bat izatea erdibidean geratzen dira, baldintzak ez direlako onak, presio handiak dituztelako, eta baita ikusten dutelako behin karreraren bukaerara iritsita, o beraien formakuntzaren bukaerara iritsita, gero ez dagoela ezer, esan bezala, atzerrira joan behar dutela, hemen ez daudelako lanpostu nahikoa sortzen diren ikertzaile guztiei lanpostu bat emateko.
Orduan argi dago, gobernuek esfortzu bat egin behar dutela ikerkuntzan diru gehiago sartzeko, batez ere, eta hori ere pandemia zehar ikusi delako, oinarrizko ikerkuntzan inbertitzen duzuna, gero jendartearen onura bilakatuko da, ez? Diru publiko pila bat bideratu zen, adibidez, txertoak egiteko. Egia da, farmazeutikek kristolako dirutza egiten ari diena, ez? Baina realitatea da, diru publiko horrekin garatu diren txertoak gaur egun bizitza salbatzen ari dituztela, ez? Eta hori realitatea bada. Orduan, azken finean, ikerkuntzan eta zientzian inbertitzea, etorkizun hobe bat izateko aukera ematen du. Eta nik uste dut bide horretan gobernuek esfortzu handiagoa egin beharko luketela. Txerto hori Euskal Herrian garatu, produzitzeko aukerarik izan da inoiz? Ez da egon. Esan daiteke, zentzu horretan ez garela buru jabeak. Baditugu ikerkuntza zentru oso onak eta pandemiari aurre egiteko zenbait asmak izungoazen esatera sortu izan diela, adibidez antigorputzen neurketarako kitak, gauza oso txikia gero egia esan da, igual erabilgarritasun handia auki ez dutenak, ez? Ez garakua, argi eta garbi, eta bide horretan ere bide asko daukagu egiteko, ez? Imaginatu ze izango zen pandemia hau, Euskal Herrian gai izan bagina, gure txerto propioa izateko, gure txerto propioa garatzeko. Nahiko dirua inbertituko balitz, zuzen ere motorretako ikerkuntza egiteko, ikerkuntza zentru onak izateko, ikertzaile onak izateko lan baldintza honekin, gure txerto propioa edukiko genuke, ez genuke arazorik izango behar duen guztiei emateko, ze gogoratzen dezut hasieran arazoak egon zirela, txerto gutxi izten zirela, ez dakiz eta ez dakizen bat, ez? Orduan, bide horretatik pausuak eman behar ditugu, ez? Burujabeak izateko, beste arlo guztietan bezala, arlo zientifikoan nahiko aurrerapen egin ahal izateko, baina guk hemen bertan ditugun baliabideak erabilita, ez? Edo baliabide gehiago jarrita, hain zuzen ere hori egin ahal izateko. Aipatu duzukua, blokeo ekonomikoa dute, muturreko baldintzetan eta hala eta guztiz ere mundu mailan medikuak ere misioetan bidaltzeko gaitasuna garatu dute. Esan genezake ez dela baliabide falta, borondatea baizik, ez? Euskal Herrian ez edukitzeko halako burujabetza, bai egoerei aurre egiteko, larrialdei aurre egiteko eta ikertzeko. Bai, azken finean, baliabideak beste zerbaitetan jartzen dielako eta beste esfortzua beste zerbaitetara bideratzen delako. Nik uste dut Kubaren kasua ikaragarria dela, zuk esan bezala medikuak formatzen dituzte pila bat eta kanpora bidaltzen dute behar dituzten herrialdetan, baina txertoarekin egin dutena izan da ikaragarria. Beraiek dituzten baliabideak erabilita, giza baliabideak eta baita ere baliabide teknikoak gai izan dira txerto bat garatzeko, txerto bat ez, gezurra, 5 txerto garatzeko, bai? Eta momentu honetan populazioaren gehiengoa txertatuta dago 3 dosiekin, bere garatutako txertoaren 3 dosiekin. Eta are gehiago esango dut, orain hasi gara hemen hitz egiten umeen txertaketaz, ez? Hemen ari gara txertatzen 5 urtetik baino nagusiagoa diren umeak, Kuban 2 urtetik aurrera ja txertoa jasotzen ari dira. Horretan ere, gainera, pioneroak izan dira. Ze 2 urtetik gorako umeak bakarrik Kuban txertatzen ari dira. Beraiek txerto pediatrikoa garatzeko gaitasuna izan dutelako. Orduan, egia esan da, beraiek egindakoa ikaragarria iruditzen zait, eta nik uste dut hori izan behar duela gure helburua. Kuba bezalako herrialde bat hain txikia izanik, daukan blokeoa izanik, egiten dutena egiteko gai izan beharko genuke hemen Euskal Herrian ere ez. Hori izan behar du gure helburu estrategikoa esango nuke. Edo nola ere, bertan ia da, pedagogikoki gizartean ere oso sustraituta den balio batzuen baitan, ez? Formatzen direla eta horretan garapen eman bakoitzak bere lanbidean, bere ikerketa lerroan, baina azken batean ez nolabaiteko proiektu batekin konpromisoa izan da. Euskal Herrira etorrita, zientzialarien beharra badugu, emakume zientzialarien beharra badugu, zer mezu
luzatuko zenioke, oraindik ere ikasketa prozesuan, erabakiak hartzeko atarian dagoenari, edota bere burua ere akademikoki berziklatu nahi duenari, profesionalki akaso bide berriak urratu nahi dituenari, zientziaren esparrutik, ikerketatik, zer mezu laraziko zenuke. Eta bereziki emakumei, ze badirudi, emakumeok egia da, industrian oroar bagabiltzala pixkanaka geure tokia egiten, baina oraindik asko dago egiteko, eta zientziaren kontrako baldintza hauek are gehiago gutxitu dezakete. Ze mezu izango zen zurea? Bueno, egia da, ez dela erreza, karrera zientifiko bat izatea ez da erreza, gero eta errezagoa egiten ari zaigu, gure aurretik egon diren emakume zientzialariak bide egin digutelako, eta orain gauden emakume zientzialariak ere bide egiten saiatzen garelako, ez? Beti zientzia gizonen esparrua izan du da, izan ere, emakume zientzialarien lana inbizibilizatu egin dalako, ez? Eta, bueno, gu geuk eskolak ematen ditugunean, askota badaude zenbait aurkikuntza, gizonena dela esan dela, emakume bat egonda atzean, asmakizun horren atzean, eta saiatzen ari gara horreri buelta ematen, emakume guzti horiek historian zehar lan horiek egin dituztenak bizibilizatzen, nik uste oso garrantzitsua dela emakume gaztentzako erreferenteak izatea. Erreferenteak historian zehar, baina baita ere gaur egun erreferenteak izatea emakume ikertzaileak, eta etorkizuneko erreferenteak sortzen joatea poliki-poliki, ez? Ez da erreza, oraindik ere muga askorekin aurkitzen gara, ez? Eta zientzian beste arlo askotan bezala, bi pertsona daudenean emakume gizona curriculum berdinarekin, gizona hartzeko joera egoten da, emakumeari lotutak egon daitezkeen zenbait arazo, gotxoen artean, kontratatu behar zaitun pertsonaren ikuspuntutik arazoak egon daitezkelako, ez? Emakumeak azkenean, umeak uki ditzazkegulako, eta abar, ez? Eta hori errealidade bada, eta ni neuk bizi izan du ditut horrelako egoerak, ez? Joatea elkarrizketa batera, postok bat egitera atzerrian, eta galdetzea, baina mutil laguna daukazu, baina semeak eukin nahi dituzu, zehasola du horrek, ez? Zer ikusia dauka horrek, nire karrera profesionalarekin, ez? Baina horiek oraindik ere ikusten ditugu industrian, ikusten ditugu zientzian, eta ikusten dugu oroar beste arlo askotan, ez? Orduan, errealitatea da, zaila dela, karrera zientifiko bat izatea askotan sufritu egin behar da, ez bakarrik gizonezkoek esan dezagun oraindik ere hegemonia daukatelako arlo horretan, baina baita ere lehen aipatu dugun izan bezala, lan baldintzak askotan onak ez dielako, ez? Eta iristeko egonkortasun batera asko sufritu egin behar delako, ez? Baina nik animatuko nituzke emakumeak nahi dutenak karrera zientifikoa egin, izan ere egitera, bai? Nik uste badala garaia emakumeak ahuldundu eta nahi duguna egiteko gai izatea, ez? Orduan, nik animatzen dituzte egitera, ze azken finean karrera zientifikoa dauka gauza bat oso ona dela, ez? Kontutan izanik arazo guzti horiek atzean utzita, karrera zientifikoan beti gauza ezberdinak egite dituzu. Denbora guztia biziklatzen ari zara, zure jakintza biziklatu behar duzu, eta hori oso aberazgarria da, ez? Eta nik uste dut pena merezi duela. Sare sozialak izan dira, garai bereziotan inoiz baina presentzia gehiago akaso izan dutenak, hor emakume zientzialari batzuk gehiago ezagutu zaituztegu, Ana Galarraga bera aipatu duzu lehen, baina bukatzeko Euskal Emakume Zientzialariak nortzuk zarete, ze ziur naiz, elkarrizketa hau entzunda ere, asko izango direla, ez? Badakigu kirolari ezagunak gizonezkoa gehien bat nortzuk diren, emakume kirolari batzuk gero eta, ezagutzen ditugu batzuk, baina emakume zientzialariak Euskal Herrian erreferentzia batzuk, eredu izan dituzunak, aipatuneko zenituzkenak, badituzu? Baditut batzuk, ez? Baina badakizu gertatzen da, nahiago dut izenak ez izatea, segero gertatuko zaidan izango da beste batzuk astuko ditudala, eta orduan gaizki geratuko naizela, ez? Baina emakume zientzialariak Euskal Herrian daude asko, eta ona gainera. Eta arlo guztietan esaten duan bezala, nik ezagutzen ditut, igual biomedikuntzarekin erlazionatua daudena batez ere, ez? Baina gizarte ikerketetan ere
oso ikertzaile onak ditugu emakumeak direnak, ingenieritzan ere adituak ditugun emakume osonak ditugu, orduan hor potentziala egon badago. Bai? Ez ditut esenak esango, esan bezala gero batzuk astuko ditudalako, baina nik uste dut gainera gero eta ikusgarriak egiten ari garela. Ez? Pandemia honek hain zuzen ere mandigulako aukera hori, zerbait ona eduki behar zuen, ez? Emakume zientzialariak lehenengo lerrora pasatzeko, eta baita ere, pandemia honetan zehar gertatu dena komentatu ahal izateko, ez? Eta nik uste dut hori oso positiboki baloratu egin behar dela.